Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 4:03 diren honetan, Getafek eta Realak Coliseum Alfonso Pérez futbol zelaian jokatu duten eSports Ligako 32. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Norgehiagoka azkenerako bana amaitu da eta beraz bi taldeek puntu banarekin konformatu behar izan dute. Gogoratuko dugu lehengo astean Getafek batetik Raioren aurka berdindu egin zuela Vallecasen Usna, Realak berriz berdindu egin zuen Almeriaren aurka Anoetan bina. Hamaikakoi dagokienez honelaxe atera dira bi taldeak, batetik Jose Bordalasen taldea 4-5 sistemarekin irten da, David Soria izan da ATP-an, Carmona eskuin hegaletik lauko lerroan, Diego Rico Realetik utzita dagoen jokalaria ezker hegaletik, Jene eta Alderete atzealdearen erdialdean, zelai erdian, Maximovic, Jeju Santiago eta Luis Milla, gero hegaletan edo muturretan eskuin aldetik Mason Greenwood, ezker aldetik Oscar Rodríguez eta goian golaren arduradun Latasa izan da. Reala berriz 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da, Alex Remiro izan da ATP-an, Javi Galan ezker hegaletik, Amari Traore eskuin hegaletik, Pacheco eta Lenormand atzealdearen erdialdean, gaurkoan 3 zelai erdiko jokalarirekin jokatu du nahiko orekatuta Imanolek. Turrientes eta Mikel Merino izan dira apur bat aurreratuago, Arsen Zakarian izan da, gero ezker aldetik Barrenetxea, eskuin aldetik Becker eta goian bederatzi faltsu moduan edo Mikel Oyarzabal. Gaurkoan Beñat Turrientes aipatu behar dugu, gero aipatuko dugu, norgehiagoka hasiera nahiko aspergarria izan da, orokorrean norgehiagoka benetan aspergarria izan da, siesta bat botatzeko horietako norgehiagoka bat izan da, zale neutro batentzat benetan norgehiagoka errespetu guztiz jasanezina izan da, zale neutro batentzat, eta ez dugu ia ezer ikusi lehendabiziko minutuetan. Horixe, Getafe batez ere bere planteamendua nola izango zen apur bat erakusten, altziren baloi guztiak gora bidali, Realak baloia atzetik irteten zuenean edo ateratzen zuenean altu presionatu, Greenwoodek eta Oskarrek izkin egiteko aukera zutenean egin eta Latasaren kalitatea area barruan baliatu, baina lehenengo gola Realarena izan da 13. minutuan, Xeraldo Bekerrek sekulako pasea eman dio Ander Barrenetxeari eta Donostiarrak bikain amaitu du jokaldia buruz. 13. minutuan Reala aurreratu eginda eta hori Realarentzat albiste oso ona izan da, kontutan hartuta ordura arte, 13. minutura arte gauza handirik ez dela gertatu. Gero hortikan aurrera Realak bazekien estutzen jarraitu behar zuela, ikusten ari gara urtengo demoraldian gainera zenbat talde ipintzen diren markagailuan aurretik, baina gero ezinean ibiltzen direla edo apur bat despistatzen badira ezinean dabiltzala, eta Realak jarraitu beharra zeukan goian presionatzen, baina Getafek beste martxa bat sartu du Bordalasen taldeak, eta 29. minutuan etorri hain zuzen ere urdinen txanda, izan ere Mason Greenwoodek Latasari ipini dion erdiraketa Real Madridetik utzita dagoen jokalariaren golean amaitu da, baina aurretik Alex Remirok sekulako bi baloi atera ditu eta gainera atera duen bigarrenak akotxen artean ipiniko dugu, izan ere barrak ikusi izan balu hori gola emango zuken, gola izan delako baloi guztiak marra pasatu baitu. Realak benetan hor defentsan ahulgune ugari erakutsi ditu, batez ere jokaldi horretan Jon Pacheco ez da bat ere fin ibili, gaurkoan Igor Zubeldiaren ordez atera da Elizondoarra, gogoratu behar baita lehengoan Azkoitiarra Almeriaren aurkako norgehiagokan azken 5 minutuetan, Realari hain zuzen ere garaipenak ies egin zion azken 5 minutuetan bota egin zuela zelaitik epaileak, eta gaur horren ondorioz Jon Pachecok jokatu behar izan du eta benetan
Juan Milatasa errematatzaile ona da, hain zuzen ere Getafek horrelako aurrelari bat horretarako dauka, Juan Milatasa baldaroita marretik gora luze da, eta horretarako dauka, bai baloiak errematatzeko, baita baloiak jaisteko ere, eta gaurkoan bere errematea Getaferen lehen golean amaitu da. Lehen zatian, Reala saiatu da, baina gainontzekoen gainetik jokalari bat nabarmendu behar du gaurkoan, ez da minutu asko izaten ari Realean, eta benetan gaur aipamen berezi batez. Oso berezi bat merezi du analisi honetan, eta hori Beñat Turrientes behasaindarra da. Sekulako norgehiagoka egin du, erakusten ari da pixkanaka Realeko hasierako hamaikakoan ere kontsolidatzen hasi daiteken jokalari horietako bat dela, aurten gainera ziur aski Zubimendi eta Merinoren geratzeak ataka estuan dauden honetan, benetan, Beñat Turrientes bezalako figura batek onelako norgehiagoka bat egitea Realarentzat oso albiste positiboa da, eta gaurko norgehiagoka ez da bat ere distiratsua izan, ez da bat ere ona izan inondik inora ere, baina beste alde batetik iruditzen zait Beñat Turrientesek alako norgehiagoka egin izanaren albistea oso positiboa dela. Zeinen ongi ateratzen zuen baloia Martin Zubimendiren postuan jokatu duenean, euskarri moduan, gero ere erasora joan behartzenean hortxe zen, presioan, benetan partida ikeragarria antologikoa egin du Beñat Turrientesek, eta gainontzeko taldekideek ez dute euren eguna izan, baina Beñatek oreka handia eman dio Realari zelai erdian, gainera ikusten ari gara, apur bat Sanseko Beñat Turrientes hori, hasieran lehen taldearekin jokatzen hasi zenean eta nahiko lotxati ez zuen izkin askotan egiten eta gaurkoan guztiz kontrakoa izan da, gaurkoan bazirudienean Getafeko bat ia Realaren zelaian, ia Realaren arean presioan zegoela, eta Beñat Turrientesek oinetan baldimazuen baloia honek izkin egingo zion, eta baloia gainera ongi atera. Benetan, Beñat Turrientesen norgehiagoka Imanolek gaur hartu eta gainontzekoei sekulako bronka bota, Beñati berari ere partidaren parte izan delako, baina gero nik uste banaka joan behar duela Beñaten gana, bere gana pertsonalki, eta esan igazte haze partidua egindeken. Eta honelaxe izan da. Beñaten partida benetan ikeragarria, eta Realetikan atera daiteken gauza positibo bakarrenetakoa izan ere, Javi Galan ikusi dugu beste behin ere oso ongi igotzen, oso erasokor, Realaren sisteman oso ongi egokitu den jokalaria da, orain dela urte batzuk ere asko kaipatzen zuten, ez da, Zeltan eta jokatzen zuenean Javi Galan Realarentzat jokalari ona izan zitekeela, eta jokatzen ari den norgehiagoka hauetan demostratzen ari da Extremadurarra, eta beste aldetik Xeraldo Beker orain eskuin aldetik jokatzen ari da, barrene ezker aldetik ezin duzulako kendu hortikan sekulako arriskua sortzen duelako, baina gaur ez du bere eguna izan Donostiarrak, eta Xeraldo Bekerrek beste behin ere gainera, hain zuzen ere Barrenetxeari pasea eman dio, eta benetan partida ona egin du, batez ere lehen zatian arriskua sortuz lehengoan ere, Almeriaren aurka bera izan zen jokalari onena, esango dugu, Xeraldo Beker, eta gaurkoaren egin handi batean ere honelaxe izan da. Bigarren zatia hasi bezain laster jada ikusi da, bazirudien ez dakit, Realak ez zuela partida irabazi nahi, proposamen oso gutxi egin du taldeak, atzetik gania inoiz ez du atera baloia, ia denak gora joan dira, Beñat Turrientesen zera hori ere behar bada hor galdu da, Reala beste modu atera hasi delako jokatzen, goian baloiak bilatuz, eta horretarako gakoa izan da Amari Traorek eta Ander Barrenetxeak zelaia utzi dutela. Amari Traoreia arazotxo batzuekin bazebilen, lehengo astean ez zuen norgehiagoka ona egin, gaurkoan ala ere Imanolek konfiantza eman dio, eta ez dugu esango gaizki egin duenik, behar bada ez da beste norgehiagoketan bezain erasokor aritu, edo behar bada barneraka sartuaz, baina egia da Getafeko eskuinalde hori ongi zaindu duela egin batean Amari Traorek,
eta Ander Barrenetxea golaz gain, eta azken norgehiagoketan ikusten ari gara, izkin egiterako garaian eta gehien nabarmentzen den alor horretan ez dela bat ere finari, ez dakit ez dituelako zuloak ikusten, baina baloia hartzen duenean ez dugu lehengo moduan ikusten, behar bada ere azken norgehiagoketako bi aurkariek ez diote horretarako beta eman, ez? Atzealdean oso ongi isten diren bi talde direlako, bai Almeria eta bai gaurkoan Getafe, eta beno, egin batean, hori izan daiteke arazoetako bat. Batez ere gaur, Getaferen aurka, Getafe Bordalasen taldea beti oso ongi isten den taldea da, atzealdeari behar bada aurrealdeari, baino garrantzi gehiago ematen diona, jokalari atzerakorragoak ateratzen dituena normalean, eta gaurkoan benetan Barrenetxeak ez du bere eguna izan. Odriozola eta Kubo atera dira, eta hauek ere jokatu dituzten minutuak Álvaro Odriozola benetan ez zait iruditzen realean jokatzeko moduan dagoenik ere, iruditzen zait egin duen denboraldia oso pobrea izan dela, ez dio bat ere eman, ez da lehengo Álvaro Odriozola, eta normala da batean jokatu duen taldeetan apenas jokatu baitu, eta erritmo hori hartzea kosta egin zaio, eta gero Take Kubo saiatu da bere ohiko jokaldiak eginaz, kanpotikan barrura sartu, zizkin eginaz, beste hegalak ere aldatu ditu, saiakera egin du, baina gaurkoan Getafeko atzealdea esan behar da oso ongi, oso tenduz, oso erne ibili dela, eta realeko hegaletako jokalariek eta teorian arriskua sortu behar dutenek, ez dutela arriskua sortzeko ia betarik izan. Eurak atera dira eta partidan lehengo lepotik burua zuela jarraitu du, eta gainera reala ikeragarrizko batetik libratu da, ies egin du, ikeragarrizko aukera batetik, izan ere Oscar Rodríguezek falta jaurti du, zutoinean eman du, Remirori eman dio, gero Lenorman langaren azpian zen, eta baloia ia guzti sartua zenean, Bretoiak baloi hori atera egin du, eta eskerrak atera duen, baina gaurkoan ere Lenorman eta Patxekoren bikoa ez da bat ere finibili, Juan Milatasak askotan irabazi die, Oscar Rodríguezek ere, Mason Greenwoodek behar bada ez du beste norgehiagoketan egin izan duen minik egin batean Javi Galanek ere lan handia egin duelako berekin, eta nik uste Imanolek bereziki bigilatzeko ipini duen jokalaria izan delako, eta benetan ez da bat ere partida ona izan bi horiena. Gero Moriba eta Mata atera ditu Jeju Santiago eta Latasaren ordez, Jeju Santiago gaurkoan Getaferi Realaren kontraerasoetan eta batez ere frenatzen lagundu dion jokalarietako bat izan da, Latasa golegilea, baina horrez gain minik eragarria egin duena eta partida ona jokatu duena, eta gero Moriba eta Mata atera dira, baina hauek ez dute gauza handitarako aukerarik izan. Eta, jada minutu gutxi ditugu hitz egiteko, Umar Sadik, Elustondo eta Tierni atera dira Sadik eta Elustondo atera dira Beker eta Zakarianen ordez, Aritz Elustondoren aldaketa batean logikoa izan da, Realak beste erasokortasun bat behar zuen aurrean, Zaharian atera du, lehen zatian aukeratxo bat izan du, baina orokorrean gaurkoan ere nahiko norgehiagoka pobrea egin du errusiarrak, Beker esan dugu lehen zatian ongi, baina pixkanaga beruntzioan da, eta Umar Sadikek ez du bururik altxatzen. Bi aukera izan ditu, biak area barruan, ia aurrelari batek sartu beharko lituzken golak sartzeko, eta ez da goletik hurbil ere ibili, eta benetan burumakur da Umar Sadik, ez dago bat ere une honean, lehengoan Andre Silvaren aldeko apustua egin zuen Imanolek Oiarzabalen ordez ateratzeko Arek erez, gaurkoan Sadikek erez, eta benetan Realakor arazo handia dauka, eta gero 84ean Lenormanek min hartu du eta Tierni atera da, eta gero Getafek besteak beste Talal eta Jordi Martin gazteak atera ditu, Gaston Alvarez ere atera du, Carmona Oscar Rodríguez eta Jeneken du, baina esan bezala, Realak norgehiagoka oso eskasa egin du, taldearen dinamika ez da ona, sufrituko du Europara
sailkatzeko Getaferentzat berriz emaitza ona da, eta honela geratu dira bitaldeak honen ostean sailkapenean. Reala 6. postuan 51 punturekin, Getafe 10. postuan 40rekin, kasu honetan Europatik 8 puntura. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.